Bizkaiko Foru Aldundiak 10 milioi euro emango dizkio Athletic Klubi 2005 urtea bitartean, Jose Luis Bilbao Aldu Nagusiak eta Athleticeko presidente Josu Urrutiak sinatu duten hitzarmenaren arabera. Hitzarmena sinatu da hain zuzen Aldundiak uste duelako kluba oso aktibo garrantzitsua dela gure lurralde historikoaren irudia zabaltzeko gure mugetatik kanpo. Aldu Nagusiak berak hala azaldu du eta azpimarratu du hitzarmenak beste behin erakusten duela Aldundiak Athletiki ematen dion babesa, klub bat baino gehiago delako eta Bizkaiaren espiritua ordezkatzen duelako. Aldu Nagusiak esan du Atletiken koloreak Bizkaiaren koloreak direla eta gaineratu du talde honek guztiok batzen gaituela, ordezkatu egiten gaituela. Bizkaitar guztiok bihotzean daramagula eta geuretzat daukagula ere esan du. Horregatik gure enbaxadore onena dela iristen dio. Horregatik eta transmititzen dituen balioengatik. Amaitzeko esan du Atletiken espiritua handia dela, Bizkaiarena den bezala. Eta horren bestez adierazi du gustatuko litzaiokeela Atletiken lehenengo taldeak arrakasta izatea egun dituen lehiaketa guztietan.